proposamena zen. Bai, aurrekoan egin moduan gure bizitzarekin monopolia jolasten nahi direla salatu genuenez, gaur merkatu hitz botol horien atzean dauden pertsonaiak salatu nahi izan. Hau da, Angela Merkel, Nicolas Sarkozy eta neoliberalismoaren proposamena aurrera ateratzen duten pertsona horiek nola gure bizitza prekarizatzen dabe eta baita nola hemengo kapital handiaren laguntzarekin egiten dabe. Bai, monarkiaren laguntzaz eta baita COE eta beste enpresari handien laguntzaz. Azken batean, gure bizitzarekin, gure etorkizunarekin jolasten ari dira, etekinak lortzeko helburu bakarrarekin eta gure ustez, gure programan ikusten den moduan, proposamen zehatzak ditugu gazteriaren aurkako agresio horiei erantzuteko eta proposamenak historikoki ezkerretik bideratu dirak izan dira. Da, 35 orduko asteguna, astelana, 1.100 euroko gutxiengo soldata eta ETT-ekin amaitzea, etxe bizitza duinako eskubidea bermatzea eta gure ustez, argi daukagu azken batean kanpaina garatu den moduan ikusita, Izquierda Unida los otros Ezkerra Anitzak garela, gaur egun programatikoki eta pragmatikoki alternatiba bakarra hor Merkel, Sarkozy, monarkiari eta COE-ri ezetz borobila esateko eta horren aurkako neurriak proposatzeko.